Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Zugarramurdi herrira hurbildu gara. Hemendik Atxuri mendia igoko dugu, 758 metro dituen mendia. Zehazki 8 kilometro burutuko ditugu, joan etorri, eta guztira 500 metroko desnibel positiboa osatuko dugu. Hemen, Zugarramurdi erditik hasiko dugu. Hemen atzean, iturri badaukagu. Urez bete, eta hemen metro batzuetara esango ditugu ibilbidearen ezaugarri batzu. Bagoaz aurrera. Gure ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen Zugarramurdi herriaren irteeran kartel honekin topatuko gara. Hemen inguruan dauden ibilbideak adierazten dizkigu. Bertan, bere seinalizazioarekin. Hemen herriko ibilbideak, ibilbide laburrak eta ibilbide luzeak ditugu. Eta hiruak 3 marka ezberdinarekin. Lehen esan bezala, herri ibilbideak marka txuri eta berdea daukate. Ibilbide laburrak txuria eta horia. Eta luzeak badaiku gerreak direnak txuri eta gorriak. Gaur berriz ez dugu ezta bat jarraituko, baina hasieran bai jarraituko dugula ibilbide laburreko, hau da, txuri eta horiak diren marka batzuk. Gero bertatik Atxuri tontorra igoz. Beraz, hemendik hasiko dugu ibilbidea. Bagoaz. Bueno, kaixo, berriz ere gaur Atxuri mendira hurbildu gara. Hor, atzeak aldean dakagun Atxuri edo Peña Plata mendi magaletan aurki ditzakegun ekosistemak eta haien baitan aurki ditzakegun landaredia edota natura zuen ganatzera etorri gara. Hementxe, Sare eta Etxalargo mugan gaude, eta mendia berez Zugarramurdiko herriaren ingurumenean dago. Espero dugu saioa gustukoa izatea eta aurrera! Bueno, gaur Atxuriko bidean, gure bidea hasten dugu Lizaietako lepotik, eta hementxe Lizaietan, Etxalargo eta Sarako mugen artean, badago talde bat non hegaztien migrazioa ikertzen duen pixkat LPO delako hegaztien konserbaziorako egiten duen Frantziako elkarte batentzat. Hementxe badira 3 puntu non haiek ikertzen dute, pixkat bai ingurumen aldaketa, bai populazioen pixkat joera, agoruntz edo beruntz egiten dute. Hemen Nafarroako iparraldean baditugu zenbait leku jarduera hau egiten duela
ornitologo talde bat, eta hementxe Lizaietan Frantziako ornitologo hauek egiten dute lan hau. Leku polita da, bidea hasteko, eta hemendikan 80-90 espezie inguru zenbatzen dira sasoi bakoitzean. Hemen hasten dira zenbatzen abuztuaren 15-tik eta egongo dira azaroaren 15 arte. Leku oso polita da, batez ere, bai itsasoaren influentzia duten hegaztien migraziorako zein pagausoentzat. Ikus dezakezu adibidez, oso zenbaki harrigarriak dituztela zikoin beltz txurietarako. Iaia 6.000 ale pasatu egin dira, sasoi hontan, eta hori zenbaki oso handiak dira Pirinioetarako. Beste eremuak izaten dira bai linduz, ekialdeago dagoen beste leku bat, eta horregan bidezkako lepoak. Hemendikan hurbildu zaitezkete, eta Lizaietako bentaren ondoan, justo esplikatuko dizkizuete pixkat hemendikan pasatzen diren hegaztiak, eta ikus dezakezuen moduan nahiko arrakastatxua da, eta zaletasun edo kuriositatea duen pertsonak hurbildu egiten dira, eta hementxe egun polita dakate gaur hegaztien migrazioaren arloko jarduera hau burutu ahal izateko. Bueno, hemen Atxuriko bidean, usategietako bidezkatik, aurki ditzakegu egitura batzuk. Bai alde batean usategia berez eta beste etxola txiki hauedek pixkat haien berezitasuna dituztela. Ikusten baduzu hor, badakate olako figurak, horiek badira, dakizuten bezala hemen etxalarren ohiko partetik ehizatu egiten dira pagausoak saren bitartez, eta normala denez, horrelako ehiza tradizionala pixkat arrakastatxua izan ahal izateko, pagausoak jeitxu beharra dira, ez? Eta nola egin dezakegu hori pixkat, oso ondo pentsatuta dago, ze olako egitura, olako pala txuria botatzen dituzte uso taldeak ikusten dituztenean, abisatzen dituzte eta haien seinalea ematen dutenean botatzen dituzte olako egurrez eta txuriz margotutako pala horiek, eta usoek uste dute haien harraparia dela, haien mirugorriak. Mirugorriek badukate olako marka txuriak haien eskuetan, adibidez, eta orduan harrapariak diturite, eta orduan naturalki egiten dutena da basoetara jo. Eta basoetarako pixkat pidekao edo egalaldi horiek egiten dituztenean, pasatzen dira saren lekutikan eta orduan harrapatu egiten dira. Eta han bukaeran Atxuri mendia ikus dezakegu, nola pixkat gaur hodeiak hurbiltzen direla eta horako freskotasuna nabari dezakegu. Baina berehala hasiko dira izako jarduera tradizionalarekin. Gaur, Zugarramurdin gaude. Zugarramurdi Erdi Aroan Urdazubiko monastegiaren menpe zegoen, gero Erdi Aro bukaeran beresi zen, eta gaur egun Zugarramurdi udalerri bakarra da, inguruan aurkitzen ditugu bai Sara eta Urdazubiko herriak, eta baita ere Baztango harana.
Hementxe dugu, Marifa Irazoki, Zugarramurdiko barridea, eta lan egiten duzu baita nekazaritzakin lotura daukan enpresa familiar batean, eta baita ere Aitxuri mendi elkartearen kidea zara, ezta? Bai, Aitxuri mendi taldekoa, bai. Mendi taldekoa. Bai. Eta orduan, zuk berez, Zugarramurdikoa zara, eta, ikusi dugu hemen Zugarramurdin, alde batetik, ze ospea dituzten hemengo lezeak, baita ze ospea daukan baita hemen gertatutakoak, hemengo historia hain larri izan zena, ez? Olako sorginen daitza eta nola egon zen, eta gero baita hemen inguruan ditugun mendiak ere, naski ere jende pila bat erakartzen dituzte. Bai, hombre, kanpotarrak gehienak etortzen direnak izaten da Atxuri mendi talderat. Atxuri mendirat, gehienak horrat etortzen diez, eta bidea markatua dago, eta bere gauza badu ere bai Atxurirat gateko. Orduan, gero baita ere, nahiko aktiba zara, bai elkartean, baina gero baita ere hemen egiten diren hainbat gauzetan, ezta? Lezean adibidez, baita antzerkiak egiten dituzue, edo sorginei buruz antzerkian, ez eta, naski ja sorginak hemen zira behin ere egon, baizik eta gisakoak ziren bertako emakume batzuk salatuak izan zirenak. Eta nola da pixka bat, ze ekitaldiak eta ze gauzak egiten dituzue hemen Zugarramurdin? Bueno, ekitaldiak eta gauza, erran behar da lehenbiziko gauza herri txikia dela, orduan jende gutxi gaude eta orduan egiten diren guztiak denak parte hartzen dugu, ez da nik parte hartzen dutela uniz gauzetan bakarrik herri txikia denez, orduan bai parte hartzen duzu, bai izan nahi Zakelarre elkarteko kide bat, Atxuri mendiko taldeko kide bat naiz ere bai, eta gero gauzak antolatzen, titiriteroen topaketak, eta gero zikirua, gero bai badugula herrian ere bai badugu antzerki talde bat, pixkat erakusten dugula zer pastutzen herrian eta gure ikuspuntutik nola erabili zituzten hemengo emakume eta gizonak. Herritik atera gara, bidezidor hartu dugu eta piste batera heldu gara. Hemendik, edo honaino, marka Atxuri eta horiak jarraitu ditugu. Eta hemen, badirudi bainetara helduko garela. Hemendik, zuzen tontorrera. Lagunok, erreka ondoa alde batea utzi dugu eta bidezidorren bitartez, ibainetako lepora heldu gara. Hemen, triku horri aurkitzen dugu. Eta zehazki, beste aldean, Zugarramurdi erdia. Hemendik, tontorrera, kilometro erdi besterik ez daukagu. Beraz, bagoaz aldapan gora.
Heldu gara gure tontorrera, Atxuri mendira, 758 metro dituena. Gaurkoan abia puntua hori Zugarramurdi izan da. Eta bertatik pista bat hartu, eta gero bide Sidorren artetik eta Erreka ondotik egin dugu ibilbidea. Hortik beste pista handi batera pasa gara, eta handik Ibainetako lepora. Ibainetako lepoan trikuharriak ikusi ditugu, eta bertatik eskuinera hartuz tontorrera iritsi gara. Hemen Atxuri menditik atzean Larrun ikusten dugu. Hemendik beste mendi tontor batzuk ere ikusi dezakegu. Baztan baiaran geratzen direnak. Saio adibidez ere ikusten dugu, eta atzean Larrun ondoan itsasoa daukagu. Gainera gaurko egunarekin oso ondo ikusten ditugu. Bai tontorrak eta bai Kantabriko itsasoa atzean geratzen dena. Baita Frantziako kostaldea ere bai. Tontorrean ikuspegi hauetaz gozatuko dugu, eta tragutxo bat hartu, zeo zer jan, eta beren joango gara. Izan ere, Atxuri mendia guztira onaino 4 kilometro dira tontorreraino, eta beste 4 ditugu benazko bidea egiteko. Guztira desnibela 500 metroko izan da. Beraz, bagoaz beruntz. Bueno, usategietako bidetik, Atxuriko mendiruntz, baso desente aurki ditzakegu. Ohiko partean batez ere pagadiak ditugu, haiek bukatzen direnean, gehien bat soroak, eta pixkat basuago, magaletan, aurki ditzakegu arizti oso zahar batzuk. Adibidez, haien artean, aurki ditzakegu ere gorosti zahar batzuk. Adibidez, hemengo alea, nahiko idortuta dagoena, iaia lehor, oraindik bi adar bizi dituenak, baina begira zenolako tamaina, olako diametroa dakana, eta begira ja pixkat idortuta dagoenez, segurazki insektu saprosilikoak edo zura ustela jaten dituzten animaliak barnean izango dire, eta ja ikusten ditugu okilen aztarnak. Bada eremu polita, hemen ere, Lizaietatik Atxuriraino, usategietako bidetikan, olako animaliak ikusi ahal izateko. Batez ere okilak, segurazki lan hauen arduraduna edo okil beltza izan daitekeela. Ingurunean ere entzuten ditugu gure basoetako zenbait hegazti, bai txantxangorriak, eta oso ibilbide polita dakagu, hortikan eskin osoa, pixkat ez oso maldatxua familiaekin egiteko, eta askotan hemen hotzik ez, beraz goxo-goxo aurrera egiteko ibilbidea disfrutatzeko. Bueno, hementxe, Atxuriko bidea egin dezakegu urtearen edozein urtaroan. Kasu, oraintxe, udaren bukaeran gaude, udazkenaren hasieran, eta migrazio garaian gaude, eta posible dakagu iaia Europa mailan, Nafarroa oso ongi kokaturi dago, Pirinioen hegoaldean kokaturi gaudelako, eta itsasoaren oso hurbil. Horrek bideratzen du Europatik ugaldu ondoren alde egiten ari diren zenbait espezie migratzaileen bideak edo. Gure gainetikan pasatzen ikusteko aukera daukagu. Espezie hauek ezberdintzatzeko Europa mailan iaia 300-400 bat espezie ikustea posible da hegaztien inguruan, eta askotan, bai hegaztietan, bai beste naturaren edo
taldeak ezberdindu ahal izateko gidaliburuak erabiltzen ditugu. Kasu honetan, hegaztien gidaliburua kartzen dizuet eta ornitologia edo hegaztien munduko hastapenean hasteko gonbidatzen da pixkat beti marrazkien gidaliburu batekin hastea edo konsultatzea. Zergatik, gidaliburua gehien bat haien idazleak eta argazkilariak Ipar Europakoak izaten dira, han goian oso zaletasun handia dutelako, eta askotan, bai argazkilariak, bai idazleak, bertakoak izatez, gidaliburu hauek gero argazkiak izaten dira askotan Ipar Europako hegaztien argazkiak, ez? Zer gertatzen da, iparraldean hegaztiak askotan argiagoa direla eta tamaina handiagokoak direla. Beraz gero, hemen Europaren hegoaldean aritzen garenean, gidaliburu horiek erosten baditugu, askotan gure hegaztiak txikiagoak eta ilunagoa dira. Orduan beti gomendatzen da pixkat marrazkiak izatea. Marrazkilari batek margotzen duenean hegazti bat, gidaliburu batean, gutxi gora bera, agian ez digu esaten nola den hegaztia, baizik eta igual ematen diolako kutsu bat ingurumenean edo naturan nola ikusten den edo zertan fijatu behar dugun, ez? Orduan esaten dizkigute, fija zaitez hemen edoan, eta horregatik beti marrazkidun gidaliburuak erabili beharko ditugu gutxienez hasten ari garenean pixkat begiak landu arte. Hementxe esan bezala, Atxuriko bidean aukera paregabea daukagu bai larreetako, zein basoetako zenbait hegazti ikusteko aukera, eta migrazio garaian bakarrik goruntz begiratu beharko genuke eta prismatiko edo zoomeko argazki kamera batekin naturaz disfrutatu ahal izateko. Norrelakoa da, antzerkia? Gutxi gora bera, 3 fase ditu gure antzerkian ikusten duten bezala. Lehenbizian erran dezagun dantzen bidez eta gauzen batzun bidez, pixkat erraten dugu herria nola zen, ze tranquil bizi zen, emakume eta gizonen tartean zela saitasuna bazen, eta geroia bigarren zatia daia inkisidorea herrirat ailatzen denean. Pixkat nola izitzen duen herria, nola orduan herrian hasten den xurrumurretan, eta gero eta gehiago haitzen den akelarre hitza, sorgin hitza. Eta gero 3. fasea daia inkisidoreak erten zuten akelarrea nola zen, eta bada erten den bezala ahots bat, inkisidoreak erten du hemengo emakume eta gizonak kapableak zirela ondartza mugitzeko, hoi baldin bazen ondartza gaizki denean ere bai kapable izan ziren ez mugitzea, edo aurrak hartzen zituztela eta hiltzen zituztela eta bero bolak edaian, eta gauz guzti horiek ez diela egiak, ez? Eta gero 4. fasea da omenaldi txiki bat errezituzten emakume eta gizonak hemen herrien. Bai, azkenean, gogoratu dezagun nola 1610ean, 1610ean. Barkatu, 1610ean, nola inkisizioa unatetorri, eta orduan nola egon ziren olako epaiketak, atxilotu zituzten hainbat emakume, ez emakume bakarri, baizik eta baita aurrak eta atxilotu zituzten, eta kontutan izan behar dugu baita ere zenolako egoera zegoen, ezta? Azken finean, hemen badirudi asmentan, zurrumurrok eta sortu zirenean, herriko apezak erran zuen, orain dena barkatutak eta listo, hemen ja zaduz pastu. Baina hor nolabait ere
lotu ziren Urdazubiko abadearen Bai. ambizioa, Bueno. inkisizioa, eta orduan ja daukagu sorginen eiza, ez bakarrik sorginak zirelakoz, edo beraien ustez sorginak zirelakoz, baizik eta hor bat ziren hainbat kontu nahiko ilunak denak. Bai, bueno, ni pixkat ingo nuke resumen txiki bat edo ez dakit nola erran. Afera hau hasi zen, hemengo emakume eta gizonak eta aurrak erre zituzten 1610an Logroñon. Baina afera hau ez da etortzen 1610an azaroan. Eramaten ditugu eta kitxo. Afera guzti hau hasi zen 1608 urtean. Orduan herria etzen herri independientea, herria Urdazubiko abadeain, ez dakit, ez ziren beraien lurrak, baina hemengo jendea beraientzat lana egiten zuen. Orduan hemengo jendea pixkat hasia zen, beraien lana egin nahi zutela, beraientzat eta bazituzten bere lekuak hemen eta bere gauzak, eta orduan segitzen altzutela herria bezala. Eta hori ez zuten maitatu haunitz Urdazubiko monastegitik, eta hortik aintzin, erran dezagun, hasi ziren zurrumurruak, sorgina zela, hau etzela sorgina, pixkat beraiek nire ustez gehiago nahi zuten, pixkat jendea izitzeko eta segitzeko Urdazubiko monastegiekin lanean, erran dezagun. Beren menpe. Hoixen, beraien menpe. Orduan, nola xurrumurruak eta dena hundia izan zen, Zugarramurdiko elizan gelditu ziren herritarrak, eta hor gelditu ziren, gauzak segitu behar zirela hola ziren bezala, edo aldatu behar zirela, baina dena pakean gelditu ziren, dena konten gelditu ziren, baina ordukotz Logroñoko Bai Alvarado deitua zen. Eta orduan Bai Alvarado herrira berriz etorri zen, eta orduan ja hasi zen sorgin eiza guztia eta afera guztia. Baina hoi izan zen, pixkat Urdazubitik hasi zen. Gainera geroztik beti Zugarramurdi lotuta egon zen, gero eta gutxiago ez, baina egon zen akelarrearekin, sorginekin, eta ja pixkanaka ari zate buelta ematen, ez? Ja ipatzen, hau ezen horrela izan, hemen ez zegoen sorginik, baizik eta bai baziren emakume batzuk, eta bazakitenak bere belarrekin eta sendabelarrekin talan egiten eta horrela, eta azkenean hau dena izan zela lau lagunen ambizioen kontu bat azkenean. Hemen beti argi izan dugu nortziren gure lehenokoak, sorginak, nire ustez, hemen inoiz ez dugula erran persona txarrak zirela edo sorginen ikuspuntu txarroi. Nire ustez betik argi izan dugu nortziren emakume eta gizon horiek eta persona honak zirela eta bere jakiminekin eta denekin. Baina gu beti argi izan dugu, gero kanpokoak nire ustez gehiago itxusitu dutela eta denak izan dugu errua, hori erran behar da, denak izan dugu errua, baina nire ustez herrien beti argi izan dugu, nortziren emakume eta gizon horiek. Geroztegia sortu zera horoko folklore bat, eta orain pixkanaka ari zate ja buelta ematen. Bai, badugu gure antzerki taldea, herriko museoa ere bai, saiatzen nahi da ere bai, erakusten nortziren emakume eta gizon horiek, eta nire ustez bai egiten dugula, sorginen, bere garaian ere bai sorginen eguna egiten zelaik eta hola ere bai, izaten zirela, etortzen ziren idazleak, bere liburuak aurkezterat, edo zerbait Zugarramurdi ingurun edo sorginen ingurun idatzia zutela, egin izan dituzte bere aurkezpenak hemen, Joaina Espol, eta beraiek ere bai erakutsi gaituzte, herritarrei ere bai, zer pastu zen hemen, beraiek gehiago badakite, gehiago ikasi dute bederen, eta orduan ere bai beraiek erakutsi gaituzte, eta eskertzekoa da egia erran. Gero baita ere herrian, orain dela gutxi arte, antolatzen zinuten baita txontxongiluen eguna, ezta? Bai, 1987an nire ustez izan zen lehenbizikoa. Erran behar da, herrian bazela titiriteroen antzoki bat bazen,
egiarran momentu garai hartan Euskal Herrian zen txontxongilo talde bakarra, eta normalki txontxongilok jendean ganagaten die, ez? Bakarri zen, Euskal Herrien garai hartan zen, bakarri zena Euskal Herrien jendea txontxongiloak ikustera behar zirela, eta hor ere bai, antzerki hori ere bai, sorginen buruz zen, eta pixkat bizia emateko sorginei, pixkat ahotsa eman sorgin horiei, emakume eta gizon horiei. Horai arte antolatu izan da, 2 urtez egiten zen eskual titiriteroen topaketa Estefa eta Mikeleren oroimenez. Azkenekoa egintzen orai dela 2 urte, aurten egin behartzen, baina nola unitzaferak ditugun eta hola, utzi dugu bertze momentutara egitea, edo nola orduan izan zen ere bai, azkenea izan zen 10 urte betetzen zirela egiten zela titiriteroen topaketa, orduan igual ere bai da fase bat finitu dela eta hor utzi dela ikusiko dugu, denborak errein du. Heldu gara gure helmuga puntura, hemen Zugarramurdi herrira. Hemen atzean Atxuri utzi dugu, eta gure puntua hemendik izan da. Guztira 8 kilometro atera zaizkigu, 500 metroko desnivel positiboarekin. Ibilbidea nahiko erreza da. Hemendik hasi, pista hartu eta erreka alboan dugularik Ibainetako lepora iritsi gara. Hortik mendi ertza hartuz eta harrien tartean ibiliz, tontorreraino iritsiz. Bistak bertan izugarrizkoak dira. Larrun ikusteko aukera daukagu, eta baita bastan baiara osoa ere bai. Buelta berdina izan da, eta hemen Zugarramurdi erdian bukatu dugu. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hementxe, Atxuriko bidean, beste basoen artean aurki dezakegu Gaztainondoen leku hau, eta hementxe ikusten dugu badagoela jendea Gaztainondo hauen produktuak biltzen. Segurazki nola Frantzian oso ospetsua den Magon Glace delako bomboi edo gozo horren inguruko materia prima edo hartzen. Tamaina handiko gaztainak hartzen dituzte, eta hemen inguruan basoek hornitzen digute kasu hontan gaztainetaz. Hemen atzekaldean agian badaukagu baso honen aitatxi edo amatxia, eta segurazki ahalbidetu du inguruko baso honen zenbait aleen garapena edo. Begira, haren adarrak, haren ostoak eta zenbat urte izan ote ditu horrelako ale ikaragarria. Gaur, Atxuriko bidea
egin dugu Lizaietako lepotik. Usategietako bideetatik, bai baso, zein landare, zein ekosistema ezberdin, eta haien bizilagunekin topo egiteko aukera izan dugu. Usategietako bidean, gure ohikoetatik ehiza tradizionala egiten den leku desente eta egitura mordo ikusi ditzakegu. Bai gaur egungo usategiak zein ohiko usategi tradizionalak. Hemengo lepoek hego haizea dagoenean ahalbidetzen dute ohiko ehiza tradizionala. Hurbildu zaitezte, hementxe egiten diren bisita gidatuak ikustera eta ohikoa den ehizatik pixkat disfrutatu egitera. Hementxe ere beste espezien behaketa egiten da ere eta batez ere hegaztien migraziorako disfrutatzeko gune aproposa da eta animatzen zaituztegu honaino ikustera etortzeko. Eskerrik asko, espero dugu saioa gustatu izana eta hurrengo batera arte. Mila esker, agur! Lehen aipatu dugu, nola Aitxuriko mendi taldearen kidea zaren, hemen daukagu bai Atxuri mendia, baita ere Pottoken ibilbidea, saretako herriak lotzen dituen ibilbidea, Ainoa, Zugarramurdi, Urdazubi, Sara, baina baita ere badaude hainbat mendi ibilbide hemen inguruan, ezta? Bai, bueno, bada Saretakoa, gero ere bai haunitzen gaten da Ibañeta alderat, edo Urdazubi alderat ere bai, baina mendiz. Guk adibidez, herrian sortu ginun 1989an Atxuri mendi taldea, lehenoko urtetan pixka latzak izan ziren herriendako, eta pixkat herria alaitzeko edo pixkat hemengo herritik gateko sortu zen Atxuri mendi taldea, eta lehenbiziko ibilbidea Lizondorat izan zen. Eta gero, ere bai egin ditugu eguna, berexi egunak, adibidez, Zugarramurditik Urdazubirat mendiz gaten, aber zer nola bizi ziren 16. mendean basarri horietan, ze basarriak ziren Zugarramurdi eta Urdazubin tartean, eta gero urtean egiten dire 10 ateraldi, uztailan eta gorrilan ez dugu egiten, eta lehenbixian bai egiten zela luzeagoak, baina oraia inguruan. Lehenbixian 30 lagun ziren edo Atxuri mendi taldean, eta oraia pixkanaka gutxiago gara, eta orai hilabetero ateratzen gara 6-10 lagun. Leku desberdinetara, adibidez, helduen hilabetean dugu Berriozarren eta ginen dugu ibilaldi bat. Adibidez, Atxuri mendian zaurkitzen dugu, batez ere ikuspegi ederrak, ezta? Bai, gehiena ikuspegia, ez? Eta arati igateko ez da zaila igatera, baina, dena franko ongi da, baina azken momentua, hasten da harria muitzen dena, eta txontxorrera eta zailatzean kostatzen da pixka gehiago. Baina, ibiltzekoa da, egitekoa da. Eta gaina baita hemen ondoan ere daukagu, segurazkide Euskal Herriko mendi famatuena edo bai ospea handia daukana, Larun mendia. Bai, Larun bere ondoan dago ere bai. Egia erran azken aldi untan hor ibilki gara Larun ezunki taldean, pixkat bada proiektu bat 2020an Larunen egiteko, eta orduan hor egina dugu talde bat pixkat proiektu horren kontran gaudela, eta zertaz iduri dugu astokeri bat. Iduritzen zaigu astokeri bat egin behar dutela. Alde batetik zen Larun mendia gailurra, nolaitere olako behatoki bat bihurtzea zementokin eta horrela, eta gero baitan aski trenbidea edo trena ere ia 100 urte baino gehiago dituenak ere aldatu nahi zuten, ezta? Aldatu ez daki, luzatu. Nahi zituzten bertzebi trenak patu. Uste dut hori azkenean gelditu dela ez dela posible, eta orduan
bai zerbait egin behar den, baina ez haunditu lehen bezala, eta tontorrekoa oinik ez da ziur egin behar den edo ez. Baina hor gaude beti hor ikusten aber zer pasten den edo zer ez den pasten. Egia erran behar da, bai trenak bai bertzuela pixkat arrimatzea eta igual pixka luzatzea ez dute zetzerraten. Baina, eta gero tontorrean, ere bai elbarri entzat eta hola zerbait egin behar dela, bai egia dela. Baina ez hortik gatea sekulako... Behatoki batera edo urbanizazio batera. Hoixen, gutxi gora bera, bai. Mila esker, Marifa. Bale, Jarraituko dugu orduan herria bisitatzen. Bale, mila esker. Mila esker. Bai, aio. Hamazazpigarren mende hasieran, hemen sorginei zalarri bat egon zen. Garai hortako botere gizonen ambizioak eta beren nahiak eta batez ere jendea beldurtzeko egon zen olako hitza bat, eta orduan erabili zituzten garai hortan ziren asmakizunak, zurrumurruak eta nola Zugarramurdiko hainbat emakume, baita aurra eta gizonak ere, hemen elkartzen zirela zioten, hemen beren akelarreak egiten zituztela, eta horren ondorioz, hainbat atxiloketa egon ziren, eta gainera azkenean ere, hainbat lagun Logroñora eraman zituzten eta hor erre zituzten. Eta hementxe, Zugarramurdiko ikuspegi eder honekin bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.